gaurko saioaren ardatza, saio honetan ibilitako lagun batek emango digu. Lander Garro da bera eta bigarren eleberriarekin datorkigu. Gerra txikia du izenburu. Eta Lander, gerra txikia, baina bizitza handia ikusten da hemen, eta batez ere gure literaturan orain arte aurkitu gabeko gai bat, nolabait ere errefuxiatuen seme batek, ume batek, 9 urte inguruko Xabi Ugarte izeneko ume batek, kontatzen du bere ikuskera, mundu horren guztiaren ikuskera. Gai hori ez zegoen gure letretan orain arte. Bai, nik esango nuke gure letretan askotan gertatzen den gauza dela, ez? Potentziala hor gai bat ukitzera eta lehenagotik ez zegoela jorratua, ez? Nik esango nuke gure literaturaren modernotasun fortzatuaren ondorio dela, ez? Gure literatura oso moderno da, oso berandu hasi ginen idazten euskaldunok, eta esango nuke gure mundua oraindik kontatzeke dagoela. Eta esango nuke baita ere idazleo dakago bentaja handietako badela, ez? Erresa da idazlarentzako idazten hasi eta sentitzea zerbait berria aportatzen ari zarela, ez zarela idatzitakoaren gainean idazten ari, ez? Eta hori bentaja da. Esan dezagun, zeu ere errefuxiatuen seme zarela eta jakina norberaren bizitzak pisua daukala. Zuk zure referentziak erabili dituzu, hau idatzi ahal izateko, ageri da Errenteria, ageri da Hendaia, zeure bizipenak azken finean nolabait. Bai, niri, ez da egit, esan duke badaudela, idazleak bi multzotan banatzerik badaude, esango nuke badagoela idazle mota bat oso beretik jotzen duela eta oso garbi adierazten duela beretik jotzen duela, eta gaudela beste idazle batzuk pudoreagatik edo estetikagatik pixkat aurkako egiten dutela, saiatzen direla beren burua eskutatzen, nahiz eta bistan ere idazleak derrigor bere burua idatzi behar duen, lehenik eta behin idazleak bere begietatik ikusten duelako eta bere begietatik bizi duelako bizitza, eta hori da idazleak kontatu dezakena, ikusten duena, entzuten duena, irakurtzen duena, neurri batean. Eta ni naiz idazle horietako bat, zeinak pudorerik gabe kontatzen duen, eta gaina gustatzen zait, esango nuke behar bada geurean herri txikia garelako eta beti daukagulako errezeloa, zer erakutsiko dugun, ez dela askotan egiten, baina niri gustatzen zait, bereziki beste novelan ere Errenteria asko jorratzen nuen, eta beste garai bat, beste adin bat. Bai, eta gustatzen zait, iruditzen zait petroleoa daukagula hor, gure herrietako historiak petroleoa direla, eta beldurri gabe erabilia. Eta zergatik egiten duzu hori, garbitze aldera ere bai, edo kitatze aldera kontuak? Kasu honetan, nik esango nuke baietz, ez. Niri gertatu zitzaidan Hendaiara bueltatu nintzenean, nik esan barret, 83-tik, 87-ra bizi izan nintzela, eta 2007an berriro itzuli nintzela, ja heldu nintzela nire familiarekin, ez. Bizitzera, eta gertatu zitzaidan, ez nuen uste, baina topatzen dituen garai bateko mamuak, ez? Bai, hildakoak, ez? Ze hildakoen pisua konturatzen gaena, baina handiagoa da, ez? Eta baita ere, bizi iraun zutenak, ez? Berriro deskubritu nituen, askoz zahartuago, askoz ere ihartuago, baina beraien ere sumatzen nuen, ez? Iragan horren pisua, iragan horren zimurrak, ez? Eta, halako batean, dialektika sartu nintzen iragan horrekin, eta esan nuen, izan daiteke katartikoa, ez? Idaztea eta pixka sendatzea, ez? Zauri horietatik. Euskadi, gudaria, polizia, errefuxiatua, erbestea. Helduen mundua egunez egun osatu beharreko mapa desertua zen. Eta puntu batetik bestera joateko, hitzkakoak ageri zitzaizkion Xabiri.
Baina ez ziren bere mapa propioa osatzeko behar zituen hitzak baino garrantzitsuagoak. Ezpada, bere mapa propio hura osatzeko eragozpenak eta mehatxuak. Emango altzizkion Euskadik zapata berri batzuk? Hala baina, bazirudien aberri zeritzon horren aldeko konspirazioan mugitzen zela mundua. Eta konspirazio hura zela zerbait infinitua, larria eta era berean hunkigarria. Jendea ernegatzen eta aldi berean pozten zuena. Eta proiektu misteriotsu horren nolabaiteko parte izateak harrotasun izpi bat sortzen zion barruan. Zerbaiten parte izateak. Gu asko harritu gaitu erakutsi duzuna abildade batek, gehiago ere badira jakina, baina nolabait ere umearen xalotasun horretatik, inuzentzia horretatik begiratuta, lortzen duzu endaiaren deskribapena. Alegia mugan atzera aurrera ibiltze hura eta nola deskribatzen dituzun lekuak eta giroak, batez ere markak erabiltzen dituzu, jostailu ordukoak, izozkiak, edo horrelako gauzak nola ateratzen dituzun. Propio egindako alegina izan da hori, ala denbora ere oso ondo ageri da, bai espazio eta bai denbora, oso bikaina harrapatuak ageri dira. Propio egon da alegin hori, ala oharkabean irtendako lorea da. Nik uste literaturan dagoela parte handi bat aldez aurretik kalkulatutakoa, esatezu, saituko nahi izago egiten. Eta gero badagoela elementu bat pixka eta zarosoagoa edo dena, ateratzen dena ez ustean, ez? Zeuretik edo badago nik uste bietatik daukala asko literaturak, ez? Kalkulatuta da zati handi bat eta beste zati handi bat da ez dakiztu nondik agerien, ez? Baina bai egia da niri literaturan asko gustatzen zitela detailea, ez? Zerbaitek mundua kontatzeko balio badin badu da, idazleak toki edo detaile zehaz batean lupa jarri ezakera, ez esan dezakela. Begira detaile honek, detaile txoro ez deus honek zenbat kontatzen duen, ez? Eta noski niretzako 80. hamarkada deskribatzea eta 80. hamarkadako esan dezagun prekaritatea, ez? Gizarte prekarioa ginen, ez? Eta oso goza ederra iruditzen zitzaidan, bai. Bai, horrek ere harritu gaitu, ez? Errefuxiatuen artean olako pobrezia bat bezala antzematen da, ezta? Telebistarik eza, esate baterako, edo sofarik eza, edo lo egiteko leku egokirik eza, etxe batetik bestera ibili beharra, beldurra, galen garaia, iesi egin beharra, eta holako mundu ez hain idiliko bat. Bai, hor, niretzako polita dana da, guke pentsatzen duguna, 80. hamarkadan, gale etorri izan, pixka titularra hori da, ez? Estatuaren gerra zikina, eta hola kontatzen dugunean, titularren bidez, benetan, gero konturatzen zea, ez gerala aparteko ez ere esaten ari, ez? Zer dago titular horren atzean? Estatua gerra zikina, eta zer, ez? Horan, polita da, esatea, goazen titularraren azpian dagoena ikustea, ez? Zer zen, norrengan zeukan eragina gerra zikinak. Baina norengan, sartu gaitezen etxeraino, sartu gaitezen sukalderaino ikusteko eta baita ere behar da sentitzeko zer gertatzen den familia baten, familia oso, sendo baten barruan, gerra atejoka datorrenean, ez? Halako batean, maletak hartu eta ziztuan atera bezala etxetik eta kontxo, familia den osotasun sendo hori puskaka apurtzen hasten da, eta horrek ze eragina dauka esate baterako ume baten bizitzan, ez? Niretzako oso kontu interesgarria hori, zedikan
zuk lehen esan duzun bezala, ez da inoiz horri buruz hitz egin, ez? Beti hitz egiten dugu hildakoei buruz, beti hitz egiten dugu, ez? Nazioen botere orekari buruz, eta berezik horren hauteskundeen ondoren, baina oso gutxitan hitz egiten dugu, esate baterako, izaki txiki horiek, ze sufritzen duten hori guztiak gertatzen denean, ez? Gizaki txiki horietako batek liburuan zati handia hartzen du, eta justu aitaren figura da. Aita da ieslaria eta haren musikara, dantzan dabiltza beste guztiak, baina ikusten dugu eroi deseroitu bat, erori bat edo hain eroia ez dena, gizon zakar bat, ohartzen ez dena, askotan ingurukoen sentimendu ez, eta gurari ez. Hor ere, kitatzen lana egin duzu, aitarekiko, ala zer? Ez da horremeste hori ez. Gehiago da, literatura politikoa esaten dugun hori idazten dugunean, beti izaten da norberaren ideologiaz besteak agotrenatzeko tentazio bat. Eta nire iruditzen zait, literaturan hori dela arriskurik larriena literaturarentzat, ez politikarentzat, ez? Panfletoaren gaitza, bai. Bai, eta nik oso garbi naukan liburu hau idatzi nuenean, nire buruan, nire arima handikan atera behar nuela, eta bilatu behar nuela enkontrupunto bat beste mundu guztiarekin, ez? Konpartitzeko gauza niretzako oso emozionala dana, eta batere paradogikoki, batere politikoa ez dena, ez? Orduan, sentitzen nuen premia, ez? Eroia deseroitzeko eta pixkat mitoak desmontatzeko eta jartzeko persona beren humanotasun gordinean, ez? Eta iruditzen zaite liburua josita golako detaiez, ez? Norbaitik galdetzen badiozu, nola marraztuko luke Lander Garrok errefuxiatu bat? Nik uste inork ez dukela asmatuko gola marraztuko nuenik, Baina aita dagoen bezala, ama ere badago, eta arras erretrato desberdina egiten diozu amari, ama sostengua da, ama aterpea da, ama bolardo tinko bat da, eta gainera isilik eta apal bizidu guztia, halako batean haserretzen den arte, eta halako batean aurre egiten dion arte, injustiziari, eta umeek haiek aurkitzen dute amarengan espero ez zuten figura, ez da? Bai. Nik usteet, gure gurasoen belaunaldian oso guk askotan ikusi dugu fenomeno bat izan dela, ama gutxituaren paper hori, ez? Gizonaren itzalpean bizigen ama, oso gizonaren musikaren menpedantza egiten duena, eta bar. Eta nik sentitzen nuen hori kontatu behar nuela horrela, ez? Kontatu behar nuela gizonaren itzalpean bizi den amaren erretratu hori. Baina, bestaldetik ama dignifikatu egin nahi nuen ere, ez? Egia da, gure bizitzan amak izan diala iparra, ez? Eta orduan horregatik sortu nuen personaje hori, ez? Otzana zena gizonarekin, baina berean kiston kasta zaukana, ez? Kiston kasta eta kiston garra daukana, ez? Eta nik bai sentitzeet horromenaldia dagoela, ez nire amari bereziki, baizik eta amaren figurari oroar, eta amaren figura oroar, bai, gatazka politikoaren baitan, ez? Amek daukaten garrantzia izugarria da, ez? Eta hildakoa, Galek hildakoa, hori ere zentrala gertatzen da liburuan, hori ez dago ahazterik. Ez dago ahazterik, ez. Nik 8 urte nauzkanean, justu nire eta errefuxiatu gontzanean, guri tokatu zitzaigun, liburuaren hasieran kontatzen den bezala, etxe batean aterpean antziguten, ez? Eta etxe hori zen Bixente Perurena izeneko errefuxiatu baten etxea. Eta halako batean, zustean, hil egin zuten. Eta niretzako izan zen gauza bat ikaragarria, ez? Niretzako ordura arte heriotza zen kontzeptu abstraktu bat, ez zaukan inolako garrantzia nire bizitzan, ez zen mehatxu bat. Nire aitona hil zen, baina niretzako nire aitoaren heriotza naturala zen. Naturala zen, eta gaina sentimendu naukan nunbait
Beharbada berriro agertuko zala, ez desan nahi erabat txolina nintzela, baina esan galeraren sentimendua oso lainoa zen, ez? Baina Peru hil zudenean, ni orduan derrepente galeraren zentzua ulertu nuen, inoiz gehiago ez zela gertuko. Eta nire bizitza asko aldatu zen, ez? Aurrerantzean. Eta bai, pixka bizitzara itzuli nahi nuen Peru, eta bai, niri gustatzen zait imaginatzea Peru biziri dagoen Norbera izan. Ederki, Lander Garro, gerra txikia, alaxe du izenburu zure azken eleberriak, eta esan bezala erreflexiatu baten umearen ikuspegitik idatzitako fikziozko kontuak dira, Norberaren bizitzan oinarrituta nola nahi den, eta azala ere zeurea da. Hemen ezagutzen ditu zure ume batzuk horrari direla, eta esan dezagun zeu ere azalgintzan ibiltzen zarela, sarri. Orain erreportai bat ikusiko dugu gai horri buruz, eta badakit gai oso maitea duzula, baina bi hitzetan zer behar du azalon batek? Nire ustez azalon batek behar duena da begira jo. Eskapate batean liburu pila bat dago, orduan liburu horrek beste liburuen gainetik atentzioa ditu behar du. Horian nire ustez azal baten elementurik importantera.